orain dela gutxi liburu berri bat bukatu dut, eta da Interreg, Europako Interreg proiektu bati esker egina izan da, eta orduan pentsatu nuen biziki importantea zela nik jaso nituen datu guztiak gizarteratzea eta konpartitzea, eta orduan pentsatu nuen egokia izanen dela kortso bat horren inguruan egitea. Eta zer azalduko zu? Eta zer azalduko bertan? Gutxi gora bera, ebaluaketaren inguruan lan egin genuen, ebaluaketaren zehaztuko dugu, ebaluaketaren helburuak zehaztu ditugu, gero ebaluaketaren emaitzak ere, baliabideak, eta gutxi gora bera esplikatu diet nola egiten den ebaluaketa bat, zertarako behar du, norrentzat dedikatua den, eta ikusi dugu denon artean, denok ebaluatuak izan ginela eta izango garrela. Ebaluaketa gaurko gizartean edo honun agertzen baita. Hemen ere ni ebaluatua izanen naiz, eta ikasle guztiek ere ebaluatuak izan dira, batzuk erakasle gisa, batzuk langile gisa, adibidez batzuk elkarte batean lan egiten dute, eta eskatzen diote gero eta gehiago balantzeak egitea eta ebaluazioak egitea, eta orduan batzuetan zaila da jakitea nondik noraino joatea. Eta orduan, ni adibidez, nire lehen ebaluaketa da, eta orduan ikasi dut praktikatuz gero ikasi nuen bizka bat ebaluaketa zer zen, eta zer egin behar zen, eta zerezkoa adibidez, hor batzuetan puntu ahulak ebaluaketa batean puntu ahulak azpimarratzen direnean kritikak sortzen dira. Eta gero kritika horiek beste kritikak sortzen dira, eta orduan metakritikak ere sortzen dira. Eta horrelako infernu borrobil batean sartzen zira, kritikak eta kritikak, eta orduan gero konturatzen zira, badagoela horrelako kontu bat, eta orduan bikote bat azpimarratzen nuen, eta bikote hori bi ardatz nagusiak ditu, eta da lehena da informazioa eta bestea komunikazioa. Eta nik uste dut importanteena da komunikazioa bultzatzea eta ez informazioa. Eta batzuetan e-mailak igortzen dituzu, eta e-mailak e-mailen edukiak ez baitira biziki ongi ulertzen, gaizki ulertzen dira, eta hortik kritikak etortzen dira, eta feedbackean ere kritikak sortzen dira. Eta orduan hori dena gutxitzeko edo desbideratzeko komunikazioa, intersubjektibitatea baliatu behar da. Horrela, gutxi gora bera nik azpimarratu ditudan elementu nagusien.